Juan Martín Elespururen podcasta, Minpeko barik. Egunon, dakizuenez, Rusia eta Ukrainaren arteko gerraren aurrekari historikoak jorratu ditute bi podcastetan, aurreko bi podcastetan. Eta pentsatzen jatan Palestinako gaiabe ikutu behar nebala. Naiz eta behar bada, gauza berri asko ez euki esateko. Egunkarietan, telebistetan, mila notizia topauleizke gai honen inguruan. Eta sarian edozen bat analizi, alde batekoak eta bestekoak, gehienak oso kritikoak Israelekin eta estatu batuekin. Pasatzen ez dan gauza Rusia-Ukraina gerrarekin. Ikusten duguna bentzet Davide nagusietan oso alde batekoa da informazioa, rusofoa esango geunke eta oso bideratua. Hemen behintzat informazioa esan leke baten azbeste hobea dela. Note modan, joera guztietako zerak zarean topatu daitezke, batez ere oso kritikoak Israelekin eta sionistekin, baina ni bentzat ez topau euskerazko kanalik, YouTubeen edo abar, horretaz behar duenek. Eta nik ez dakit, ze pasatzen jakune euskaldunei. Garai baten ginen munduko herririk iraultzaileena eta eskertiarrena, eta orain berriz oso mantzotuta edo otzanduta garela. Eta ez gai honetan bakarrik, beste batzutan bebaia. Bueno, eta hau esan da gero, gaian sartukoa. Titulua jarri diot, Israelek agintzen du munduaren mendebaldean. Hori da titulua, munduaren mendebaldean, zen edot, ez du agintzen mundu osoan, zorionez. Hor daukago hegoalde globala, BRICS eta, munduaren 3 laurden, nik uste dut, 3 laurdenetan ez duela agintzen. Batxe esan behar, podcast hau grabatzen ari naizela uztailaren 22. Eta, jendeak hau ikusten duenerako, denbora bat pasatuko da, eta gauzak aldatu ingo dira, eta zoritxarrez, seguru asko, txarrerako, ez da? Baina, hola dira gauzak. Pantailan ikusten duzue oso adierazgarria den zerbait, mapa batzuk, ez da? Ezkerrekoan, hor ikusten dugu Palestina, eta hor ikusten dugu Palestinarren lurraldea berdean, eta berriz judutarren zerak asentamentuak ero zurian, ez da? Hori nazio batuen erresoluzioaren aurretik, 1947 horrela zegoen. Ikusten duzue, judutarren zerak asentamentuak edo, ez zirela asko, ziren, baina lurralde txiki hartzen zuten. Gero dator nazio batuen erabakia Israelgo estatua sortzeko, 1947, eta hor, Israeli ematen zaizkio, holokaustoa zala eta kontzientzia oso txarra zegoen Europan eta munduan, eta Israeli ematen zaio zerbat. Lurralde bat, eta ordutik ere Palestina zatituta geratzen da, lurrez komunikaziorik gabe,
baina ikusten da lurraldea zabala dela. Cisjordania ikusten dugu eskuma aldean, goian Siriako muga inguruan beste lurralde bat, eta gero Sinaiko penintsulan ere zati desente bat. Bueno, handik aurrera Israeldarrak eraso betean dihardute Palestinarren kontra, eta hainbat gerra egoten da, tartean 1977koa, uste 6 eguneko gerra deitu zitzaiola, eta tarte horretan lurralde zabalak kentzen dizkiote Palestinarrei. Eta eskuman ikusten dugu 2005ko mapa, ez? Ja, Gaza geratzen da, Cisjordania eta kolonoak direla eta hori ere zertuta, ja, zulatuta guztiz, eta gaintzeko guztia Israelen esku. Eta gaurko egoera oraindik ere askoz ere larriagoa da, dano dakigun bezala, ezta? Bueno. Jenteak esaten dago, munduak ezin du Israel eta Netanyahu geratu, geldiarazi, ze arraio pasatzen da, ez? Nundare Nazio Batuak eta nundago Europa, zoritxarrez Nazio Batuak onuk ez du ezer egiten, ez du ezer pintatzen, eta Europa Estatu Batuen eta Israelen morroia da, hola garbi berba egin da. Eta Estatu Batuetan lobby sionistak agintzen du. Inbertsio fondo handiak kontrolatzen dituzte, BlackRock, Vanguard, armamentuen industria, komunikabide nagusiak, eta ez daude bakarrik gainera. Sionista ez gain, kristauen laguntza dute, kristauen parte batena, protestantismo evangelistak, pentekostalak, eta abar, sionismoaren alde daude. Religio lotura batzuk aipatzen dituzte, eta apokalipsia eta beste zer batzuk, eta kontua da alde daudela. Eta berdin da demokratak edo republikarrak egon agintean. Trump edo Biden, nik uste dut, hango presidenteek nahiko balute ere ezin dutela geratu Israel. Beste gauza da nahi duten ala ez. Baina analista batek esaten zuen Estatu Batuetan baten bat agertzen baldin bada Israelen kontra, ez dela helduko, ez da bere herri txikiko zinegotzi izatera ere, hainbestekoa dela, daukaten kontrola, ez da, boterea. Eta, mundu guztien aurrean, ari da gertatzen, genozidioa, ez, danok egunero ikusten dugu telebistan, ez? Bombak, gozea, arma modura, eta denon aurrean. Gizateriak edo jendateriak milaka urte dauzka, eta krodelkeria asko eginda, eta berbada horrelakoak edo handiagoak ere bai, baina sekula bez, danon begien aurrean, danok ikusteko moduan, telebizatuta, ja zuzenean, hori ez da sekula geratu, eta nik uste dut, gure mundu honek baduela hor belaunaldi askotarako zerbait, zama bat, hori ikusi eta ezin gelditu izanaren zera errua, azken batean denona da, ez da
batzuna bakarrik. Eta bitartean, badakigu, von der Leyen eta esaten, Israelek defenditzeko eskubidea daukala, eta horrelakoak, eta von der Leyen bezala, Merz eta Macron, eta zerak, eta beste asko eta asko. Eta zinismoak ez dauka mugarik, ez? Eta ezkerretik bai, manifestazioak, salaketak egiten dira, esaten da bi estatu egon behar direla, hori erdialdekoak edo eskumakoak esaten dute, eta honekin aurpegia garbituta geratzen da, ez, bi estatu izan behar dute, Palestina eta Israel, baina gero egin, bitartean arma bialtzen Israeli, palestinarrak txikitzeko. Azkenean erretorika edo erretolika utza besterik ez. Israelekin harreman diplomatikoak hautzi, hau da, enbajada erretiratu handik, eta hemengoa edo Madrilekoa berdin da bialdu, ez, hori ez da planteatzen, ez? Zera harreman komertzialak, hor dabil, ez dakitaz momentu enten zertan dago, baina kafek egin behar du, han kontratu, milioi askoko kontratu baten Tel Aviv, Jerusalean zera, eta horri uko egin, ez dakit zertan dagoen, baina segurazko ez, unibertsitateak ere harreman asko daukate, zerakin, Israelekin, horiek hautzi, enberko lituzketa, baina ez, zer zanek ez, ertzainak eta dituzten harremanak, eta Eta guzti hori, enberko litzake, harreman guzti horiek apurtu hori modu bat izango litzake presenioa egiteko. Eta gobernuak, behar bada zail daukate hori, baina oposizioko alderdia bentsat horretan saiatu beharko lirake, eta nik ez ditute ikusten. Hipokresia ikaragarria da. Errusiak ezin du parte hartu olimpiadetan. Zera, Ukraina inbaditu eiduelako. Eta ostera, Israel parte hartu zerean, olimpiadetan, eta Eurovisioko konkurso famatu hori ere ia irabaztear egonda, botoa jaso ditu, eta ez da zer gertatzen. Eta lehenago ere, Estatu Batuak Afganistan, Irak eta inbaditu, eta inork ez du planteatu, olimpiadetan parte sartzea. Eta Rusiak ez bakarrik olimpiadetan, UEFA-ko zeretan eta kirol zeretan ezin du parte hartu, eta kulturako evento askotan ere ez, en fin. Eta galdera bat egin genkedanok, oinezkoak, zer egin genke, zer egin genezake? Esate baterako, Israelgo produktuei boikota. Zaintzu diren jakitea ez da erreza. Eurak esango dizute, ez, Coca-Colak ez daukaz ikusi Israelekin, ero Pepsi-Colak, ero ez dakizeinak eta Segura asko badukute, neurri batean edo bestean. Nik ekarri dut, hor grup antimilitarista Tortugaren zerbait, eta hor agertzen dira hainbat produktu israeldar edo Israelekin konexioak dituenak. Hola ezagunenak dira L'Oreal, Frantziako Carrefour, L'Oreal, Danone, gero agertzen dira beste batzuk, ze gradutan Coca-Cola, Pepsi-Cola eta Fantak zertzen duen, en fin. Behintzat hori da modu bat. Gero badago ekimen bat zera
gauetan 9:00-9:30 internetetik deskonektatzeko, eta horrek eragin batzu dituelako. Eta beste zenbait ere bai. Nik ziklismo asko jarraitzen dut, eta badakizue badagoela ekipo bat, Israel izeneko ekipo bat, Turrean ere ari da parte hartzen, eta Israelgo estatuak ordaindutakoa da, eta bere propagandarako erabiltzen den ekipoa da. Iaz, Donostiako klasikoan parte hartu zuen, egon zanlako ekimen bat, hor ikusten duzue, Gernika Palestinak Israel Donostiako klasikotik kanporatzeko eskatu du Gernika Palestina herri ekimenak, zetzan lortu, baina badakigu aurten ez duela parte hartuko. Ikusita iez protestak eta izan zirela, eta aurten ez du Donostian parte hartuko. Bueno, hau ikusten duzunerako ja pasatuta dengo da, seguru asko Donostiako klasika zelazter data. Bueno, hor garaipen mentze da, eta nik uste dut, lorpen txoba da, baina nahiko lorpen handia. Eta maitzeko bakarrik esan, sekulako gorrotoa bere ganatzen ari da Israel. Judutar guztiak ez dira berdinak, badaude oso kritikoa direnak zerarekin, Israelgo estatuaren jokaerarekin, da sionismoarekin, baina gehiengo handi bat zoritxarrez bai. Eta gorroto handia bere ganatzen ari dira, eta hori lehentxeago edo geroxeago ordaindu ingo du herri horrek, eta narrutik ordainduko du gainera. Eta besterik ez, hurrengo arte.